bigarren erronka aurkeztuko dut orain, eta honek lotura zuzena dauka lehen aipatutako nortasunaren falta erronkarekin. Lehen aipatuet oso importantia dela norbere buruarekin denbora pasatzea, norbere burua ezagutzeko. Baina, aurreko kurtsuan hainbat aditu landu genitun edo hainbat artikulu landu genitun, eta asko gustatu zitzaidan modernidad likida liburuaren pasarte batzuk irakurtzia. Eta, Baumanek esaten du momentu honetan oso ohituta gaudela modu individualian egotera. Nik onartu behar dut gehienetan hola jokatu izan detela. Gaizki egonean bakarrik nire buruarekin denbora pasa nahi nuela. Ez dakit, orain beste ikuspegi badaukat gaia honekiko. Eta, asko lagundu dit TikTokeko kontu bat jarraitzia. Merigo deitzen da, psikologa bada, eta egoera sozialei buruz, soziologiari buruz eta psikologiari buruz hitz egiten du asko. Eta asko gustatzen zait berak ateratako hausnarketa sinpliak. Berak esaten du oso ohituta gaudela lehen esan deten bezala modu individualian pentsatzea denbora guztin. Berak adibide bat jartzen du oso simplia, oso ohituta gaude eguneroko bat idazterakoan bakarrik idaztea gure gauzei buruz, gure pentsamenduei buruz, guk bizitakoari buruz. Esanet, normala da azkenen guk informazioa daukagunean, batez ere gure buruari buruz daukagu informazio hori, eta normala da joera hori izatea, ezta? Baino, berak aholkatzeu hausnartzea pixkat guk daukagun eraginari buruz, gure buruari buruz hitz egitea, baino aztertzea pixkat ingurua, beste pertsonen jarrerak edo guk nola uste dugun gure erabakiek eragin izan duten beste pertsonengan, holako pentsamenduak ez hain individualistak. Hola ze lortuko dugu, empatia gehiagorekin bizitzia orokorrian, ezta? Orduan hori ikusita nire buruari jarri diodan erronka izan da, badakit simplia emateula, baina netzat ez da, ze enau ohituta honetara, eta da nire gertukoekin denbora gehiago pasatzea. Harreman trinkoagoak osatzea. Zerbait negatiboa edo deserosua sentitzen detenean, ez sartzea nire kutsatxuan eta hortik esateratzea, ze askotan hori egin esan dut eta ez da ondo atera. Harreman batzuk ez diapurtu, baina azkenen ahuldu egin dira, eta enau bat ere arro. Orduan, nire buruari jarri diodan erronka izan da, hoxe, gertukoekin denbora gehiago pasatzea, harremanetan gehiago implikatzea. Ez bakarrik denbora pasatzea berekin, baizik eta hausnartzea nire jarrerak nola eragiten duen beste pertsonengan. Aldi benen, nik uste importantia dela denbora jartzea, energia jartzea harremanetan. Nik uste nire lagunekin erronka hau aurrera eramateko ez dudala arazorik eukiko, azkenen ohituta nagoelako beraiekin egotera edo nire sentimenduei buruz beraiekin komentatzea edo beraien sentimenduak nirekin komentatzea. Baina nik esango nuke familiarekin ez dela berdina gertatzen, asko joko zait holako jarrera ukitzia familiakoekin. Nik sentitzet nire familia asko maitetela edo baina azkenen guk eukitako dinamikari esker azkenen zaila egin zaite hau horrela kudeatzea. Baina, nire aldetik esan behar dut gogoa dakatela nire familiakoekin gertutasun hori sortzera. Ze ez da inoiz egon esan nire amarekin edo nire osabekin
ondo eramaten naiz, asko disfrutatzen beraiekin denbora pasatzen, baina azkenen esan behar dut ez dakadala lotura trinko hori, eta gustatuko litzaidake hori ukitzia. Gero bai nire lenguzuekin ze asko geha eta esan dezaket oso nera materiala, baina azkenen ez dela hainbeste denbora pasatzen edo ez dela baiekin nire sentimenduei buruz edo lehen aipatutako erronkari buruz hitzein bakarrik badakite utzi dutela berare momentu horretako bikotiekin, baina ez dakite nola sentitzen naizen edo zergatik utzi duten. Orduan agian behaiek eukiko beste ikuspuntu bat edo lagunduko diate nire burua hobeto ezagutzen, ze beti ondia nerekin. Eta gero esan dezaket, aukera izan dudala nire Nikaraguako familiarekin egoteko barkatu. Bidaian asko osnartu dutela, aprobetxatu dutela denbora egunera nire aitonarekin egoteko batez ere. Azkenen berarekin harreman osestu badakat, ez dut berarekin egunero hitz egiten ordutegiaren gatik, baina alare gustatzen zaite berarekin nola sentitzen naizen komentatzia, beak ez da hain ohituta olako elkarrezketak eukitzera edo bai, baina, bea poesi dago ni irekitze banaiz, gero bai ikustia badaola jendia nire familian niri garrantzia emate itena, esana eta ez nahola bakarrik nire bizitzan etzeola bakarrik pertsona hori, edo etzeola bakarrik pertsona hori nirekiko maitasuna sentitzen zuena, asko lagundu dit, ze ikusiet ez nahola bakarrik, eta nire familia hor daola laguntzeko edo nirekin denbora pasatzeko, eta horrek asko lagundu dit. Espero hurrengo hilabetetan erronka hau pixkanaka lantzia edo garatzia. Nik uste gakua dela denbora hobetu kudeatzia, lehen aipatu dudana Baumanek esaten duena, gizartia hain likidoa ez izateko modu individualistan ez pentsatzia, baizik eta modu sozialian edo elkarlanian pentsatzia, empatiaz orokorrian, eta hoxe.